egun historikoa da gaur, sozialistan txat, eta baita ere herri, herri guztiaren txat, ez nik uste dut gaur jokoan dagoela e, alderdi sozialistaren trajektoria eta etorkizuna, eta parte hartze historikoa baita ere euki dugu prozedura guztian, ez? primaria hauek e, batez be parte hartze handia euki dute, eta nik espero dut baita ere egun honetan parte hartze historikoa izatea bosketan, ez? Eta Gero urrengo egunen egunaren uh, urrengo egunetan, ba, sozialistok egongo gara denok idazkari nagusiaren atzean lan egiten, alderdia aurrera ateratzen eta batez be proposamenak egiten hiritarren bizitza hobe izateko eta hobe egiteko, ez? Hori da gure asmoa eta nire asmoa. Ha sido unas primarias históricas en cuanto a participación de los militantes hoy es un día histórico porque el partido socialista para el partido socialista es clave en su historia y al mismo tiempo también es clave en la historia del país de españa y de los españoles yo espero que esa misma participación histórica que han demostrado todos los militantes socialistas a lo largo del proceso de las primarias tengan hoy también lugar en las votaciones y a partir de mañana detrás todos del secretario secretaria general que los militantes se elijan hoy porque necesitamos sobre todo unidad y acierto en las propuestas que sirvan para mejorar la vida de los ciudadanos que en definitiva es para lo que militamos todos y cada uno de nosotros en el Partido Socialista siempre teniendo en mente ...que es lo mejor para el conjunto de la ciudadanía así que eso es lo que espero hoy de estas primarias ¿El voto secreto puedes decir a quién has votado? yo he votado a Pachi López porque lo he dicho en todo momento, ¿verdad? Creo que defiende el proyecto más claro y más nítido, identificable con el Partido Socialista Obrero Español. Creo que es una persona que tiene la templanza suficiente y la trayectoria histórica que ha demostrado capacidad de unir al partido. Fundamentalmente es lo que más necesitamos, recuperar la unidad en el partido, parar el ruido interno y ser capaces de hacer propuestas que los ciudadanos comprendan, entiendan y sientan que sirven para mejorar su vida. euskera zabetuko ez dut kontatu dugu gu mesedez zeini eman diozun botoa eta zer Nire botoa argi egon da momentu guztietan ez, e, Nik uste dut Patxi López autagai oberena da, proiektu argia e, erakutsi duelako eta baita ere bere trajektoria pertsonala erakusten, erakutzen digu e, bera batasunaren aldekoa dela eta batasuna lortu dezakela, ez? Horrezagaitik nik uste dut alderdian batez be behar duguna da batasuna berreskuratzea eta proposamenak egitea eta jendea entzutea proposamenak, ez? Orduan, bueno, nik uste dut patxi lope dela oberena eta horrezagaitik bozkatu diot, baina edonola, nola urrengo egunean egongo naiz idazkari nagusiarekin lan egiten. Oiz, So I would.